Udalbiltza ha iniciado el camino para impulsar el reconocimiento de Euskal Herria y de la ciudadanía vasca. Así se ratificó en la sesión del Gobierno Nacional celebrada el pasado viernes 14 de marzo, en la cual fue aprobada una declaración en la que Udalbiltza llama a sus cargos electos y a toda la ciudadanía a sumarse a las líneas de trabajo que la institución nacional va a poner en marcha a partir de este momento. Joan den otsailaren 22an, Ordizian egindako hautetsien bilkuran, Euskal Herritartasuna izeneko lan ildoa abiaraztea erabaki zuela Udalbiltzak. Horren ondoren, parte hartze prozesu bat egindu 200 alkate eta zinegotziren ekarpenak bilduz. Prozesu hori bukaturik, orain azalduko den ebazpena, datozen hilabeteetan egingo den ekimen zail baten abiapuntua da. Udalbiltzak euskal simboloen erabilera bultzatuko du. Eremu instituzionalari dagokionez, Euskal Herriaren izatea aintzat hartzen duten bulego paperak, seinalizazioa eta irudi korporatiboa sustatuko ditu udaletxeetan. Era berean, behar diren baliabidea jarriko ditu udal herritarren esku, haien nortasun nazionala agerian eta modu publikoan adieraz dezaten, hala nahi badute. Garena eta sentitzen duguna ikurren bidez publikoki adierazteko gonbidapena luzatu nahi diogu Euskal Herritar orori. Kaleetan, zein eraikuntza publiko eta partikularretan, Euskal ikurra jartzeko gonbidapena luzatzen dugu honen bitartez. Bigarrena, Udalbiltzak interneteko domeinu propioen erabilera sustatuko du. Euskal Herriko udalen web horrietan .eus erabilera proposatuz, eta eremu pribatuan domeinua zabaltzeko xedearekin zenbait ekimen garatuz eta gauzatuz. Eta hirugarrena eta azkena, Udalbiltzak Euskal Herritartasuna publikoaki adieraziko duen agiri ofizial bat sortzea bultzatuko du. Aipatu ekimena, herritarren atxikimendu librean oinarrituko da, eta Euskal Herriaren kultura, hizkuntza eta identitate espresio anitzeko errespetuzko jarrera mantenduko du. Horretarako instituzio nazional hau lanean ari da, dagoeneko horren tramitazioa eta halaber erabilera eta bideragarritasuna bermatzeko behar diren pausoak ematen. Aberri eguna hurbildugula, dozenaka herrietan osoko bilkurak egin daitezen bultzatuko du Udalbiltzak. Hartan, Euskal Herriaren eta Euskal Herritartasunaren errekonozimendua eskatuko da. Eta arestian aipatutako ekimenak martxan jartzeko apostua egingo da. Beste alde batetik, Etxarri Aranatzen datorren apirilaren 13an independentziari buruz egingo den kontsultaren alde egin nahi du Udalbiltzak. Baita erabakitzeko eskubidearen alde ekainaren 8an egingo den gure esku dago izeneko giza katearen alde.